Zareten guztioi, eskerrik asko ere Aldundia eta Jaurlaritza beraien babesa eman nahi izan dutelako gaur egunean, eta hemen daudelako gurekin. Ezoiko egoera bati aurre egiteko erronka eta konpromisoa hartu du sektoreak. Lanerako protokolo zehatzak garatu eta sagardo berria eta sagardotegi esperientzia bezeroei modu erakargarri batean dastatzera emateko. Sagardo sektoreak elkarrekin egindako bidea eta lana gaur aurkeztuko duguna da. Egoera zail honen aurrean eta muga guztien aurrean lanerako gogoa, pasioa eta ilusioa elkartuta. Gaur, Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako sagardogile guztien ordezkaritzan deitu dugu prentsaurrekoa. Eta horretarako Euskal Sagardo jatorri deiturako ordezkariak ez ezik Arabako, Bizkaia, Gipuzkoako sagardogileen elkarteen ordezkariak etorri gara. Sektore guztia daukazue gaur hemen prentsaurrekoa. Sagardogileok ostiraletan hasi eta pixkanaka jurateak irekiko ditu denboraldian zehar. Sagardotegi denboraldia berezia da sagardogileontzat. Sagardoa berria jendeari azaltzeko balio digulako. Aukera paregabea da sagardogintzaren, sagardogileon eta oroa sagardoaren sustapena egiteko. Urte bete igaro da joan den urtarrilean egoera ezegonkor baten menpe denboraldia hasiera eman genionetik. Ordutik hainbat arau eta egoerari aurre egin behar izan dio sektoreak. Eta espazio seguru, erakargarri eta erosoak sortzeko konpromisoa izan da gure lanerako bidea. Sagardotegi garaiak duen adierazgarri nagusia sagardo berria dastatzea da. Otordu eder baten bueltan, noski. Sagardotegi denboraldia merezi dugulako, sagardo berria dastatzea merezi duzuelako ekingo diogu 2022ko sagardotegi denboraldi berriari. Hortarako Olatzek esango digu sagardotegi denboraldi berri hori nola prestatu dugun, zein izango dian protokoloak. Olatz Mitxelena da elkarteko teknikaria, sektoreako teknikaria da eta protokoletan aditua egin zaigu azkenean hondan. Egunon denei eta eskerrik asko etortzeagatik. Oianak ongi esan duen bezala, bai 2020an eta baita 2021an ere aditu egin gara protokoloak garatzen. Protokoloak garatzen gure ardura nagusia beti izan delako bezeroa eroso, lasai eta gustora sentitzea gure sagardotegitan. Gure sagardotegitan pasatzen delako bere aisialdi denbora ere. Horregatik, 2022ko sagardotegi denboraldia merezi degulako, orain honetan baikor gatoz. Baikor gatoz, 2021an aurkeztu genuen sagardotegi denboraldian genituen mugak ikusita, bezeroak ondo erantzun dulako. Bezeroa sagardotegitan ibili da eta neurriak aldatu baditugu ere, neurriak aldatu eta gu protokoloak egokitu baditugu ere, bezeroak beti erantzun du. Eta bezeroek eman diguten indar horrekin 2022a baikor hasiko dugu. Oraindik muga batzuk baditugu kontsumoan, abenduaren 28ko dekretuaren ondorioz oraingo kontsumoa, sagardoaren kontsumoa eserita izango da, baina protokoloa irekita utzi diogu sagardotegi bakoitzari eseritako kontsumo hau ere berak egokitu dezan bere sagardotegian. Kasu batzuetan mahaira zerbitzatuko da, bai botella gardenetan edo baita pitxerretan ere sagardoa, eta beste kasu batzuetan bezeroak altxara izango du betetzera. Kasu denetan ere, garrantzia eman nahi izan diogu, garrantzia berezia eman nahi izan diogu, guretzat protagonista den hori, sagardo berriari. Zer da sagardo denboraldia, sagardo berririk gabe. Eta sagardo berri hori izango da, gero Unaik azalduko digun bezala, oraingo denboraldi honetan dastatuko deguna. Eta horretarako, bezero bakoitzak aukera izango du produktorren informazioa jasotzeko. Kasu batzuetan, botella gardenetan edo pitxerretan dauden QR kodeetan izango da, eta beste kasu batzuetan, kupeletan bertan ikusi ahal izango da zein den bai sagarraren jatorria, bai sagaztiaren informazioa. Eta horixe da, eman nahi diogun garrantzia eta protagonismoa. Merezi degulako. 2022an sagardotegi denboraldi hori merezi degulako denok, ezta? Horretaz gain, aipatzekoa da ere, joan den urteetan sektoreak zenbat lan egin du, bere zerbitzuak egokitu eta gaur egunera ere
ekarri ahal izateko. Horren adibide da, 2022ko denboralditik aurrera, otorduen aurretik, sagardotegi batzuk eta pixkanaka geroz eta gehiago, hasiko direla dastatze datuak eskaintzen sagardotegitan bertan. Beraz, otorduaren aurretik ere beste aktibitate mota batzuk ere biziak izango ditu bertako bezeroak. Hau izan delako, azken urtetan ere bertako bezeroak eskatu digun produktuetako bat. Eta horretaz gain, bezeroari begira eta sagardogileari begira ere erreztasunak nahi ditugu erreserba horiek kudeatu ahal izateko. Eta horregatik, aukera daukate bezeroek ere erreserba automatikoak egiteko webgunean. Klik baten bidez, sagardotegiko maila erreserbatzeko aukera eukiko dute bezeroek. Eta, orain Unai Agirre daukagu, Euskal Sagardo Jatorri Deiturako ordezkaritzan, berak azalduko digu, aurtengo sagardosta nola izan den, sagardoa bera zenbat ekoiztu den, eta sektorea pixka bat sagardoarekin dauzkan erronkak. Kaixo egunon, eta lehenengo eta behin, nire partetik ere eskerrik asko, etorri zaten guztiei, bai medio guztiei, eta nola sagardo gile guztiei, azkenean denon artean orkestu nahi gendulako gortu egun hau. Niri tokatzen zait pixka bat nolako usta izan den azaltzea, sagaztiek ez dute pandemia eta olako kontutaz gehiagik jakiten, eta bere bidea segidu hemengo sagarrak, eta aurten esan genezake Euskal Sagardoaren barruan usta historiko bat izan degula. Historiko izan da, orain arteko handiena izan dalako, eta historiko izan da oso sagar osasuntsua eta ona jaso degulako. 5 milioi kilo sagar bildu dira Gipuzkoa, Bizkaia eta Arabako gure sagaztietan, eta 3 milioi 500.000 litro egin dira Euskal Sagardoaren barruan. Esan bezala, iazkoarekin alderatuta hirukoiztu egin dugu produzio hau, eta guretzako oso interesgarria da. Zergatik gertatu da hori, ez? Bi faktore esan genitzazke, bat sagar urtea zala urten, sagar urtea tokatzen zen, ez urte batek urte handiago batek hartzen du, sagar urte handiago normalean, ari gea poliki teknikoki hori berdindu nahian, baina orain dikan garbia da hori, eta beste aldetik sagazti berriak, administrazio laguntzaz eta sektorearen iniziatibaz aldatzen ari diren sagazti berriak ere produzioan sartzen hasi dira. Eta horrek eragin du, usta handi bat izatea. Hemendik aurrera horako usta gehiago ikusiko ditugu eta handiagoak ere bai. Eta nolakoa da sagardoa? Behar bada, galdera hau gero eta zailagoa da erantzuten, ze sagardotegi bakoitzak bere gustoko sagaztiak jartzen ditu, bere gustoko sagarmota jartzen ditu, eta diversifikazioa asko ari da handitzen. Orduan, sagardotegi batetik bestera, zonalde batetik bestera, inkluso sagardotegi baten barruan, kuper batetik bestera, alde handiak ikusiko ditugu, eta hori da, pixka bat bilatzen deguna. Eta orduan, sagardotegi bakoitzak esan beharko luke zer daukan etxean, baina orokorrean gustatzen zaigunez datu ematea, eta entzutea ere, esan genezake iazkoarekin alderatuko agendu sagardo arintxeagoa ditugula urten, behar bada usaintzu edo lurrintzuagoak ere bai, eta alkohol graduazio pixka bat txikiagoa dutenak. Baina, pintzekin edu beharreko gaia da, ze gero asko aldatzen da leku batetik bestera. Eta bai esan genezake, gauza bat ikusten ari gerela sagardotegietan, lan guztionen ondorioz, gauza interesgarri batzuk daudela ja sagardotegietan, izena-bizenak dituzten Euskal Sagardoak, hau da, sagarmota bakarreko, 2 sagarmotatako, 3 edo 4 sagarmotatako sagardoak, ezta? Eta honek joku handi ematen du. Orduan horrelakoak gero eta gehiago azaltzen hasiko dira sektorean, eta sagaztietan egiten da lan guzti hori aurrera joan hainean, horrelako gehiago ikusiko ditugu. Eta beste gauza bat bai esan behar deguna, Euskal Sagardoa sortu zenean, orain dela 5 urte, eta aurretik ere bai sektoreak nahi izan du sagardoaren errentagarritasuna bilatu. Beti esan izan dugu, sagardoa behar du prezioan ez daukagula, poliki horretan ari gera. Horretan ari gen hortan gainera etorri zaigu, inflazio guzti hau eta material guztien igoera handi bat. Orduan, aurreratzen dizuet, sagardo boteleak igoera izango duela sektorean, bataz beste 10%-tik 20%ko igoera izango du, sagardo gama eta sagardotegi bakoitzaren arabera, eta prezio ez da kapritxo bat, igoera ez da kapritxo bat, hau beharrezkoa du sektoreak aurrera egin ahal izateko, sektore bat behar balima dugu indartsua, sagardoak bere balioa behar du, eta ez sagardoa bakarrik, baita sagarrak ere, eta baita gainerako guztiak ere. Orduan, gutxi gora bere igoera hori izango da, eta urtez urte nahi duguna da errentagarritasun hori lortu. Orduan, uste dut oso uste interesgarria daukala kontsumitzaileak, eta sagardotegitan oso gauza interesgarria bilatuko ditula.